Europako Natura 2000 zareko eremuak errespetatuz eta zainduz etekin itzelak lortzen ditugu. Zaila da ordea zenbatekoa zehaztea. Urdaibai babestuz adibidez ura kalitate hobekoa eta merkeagoa izatea lortzen dugu. Berez, erabiltzen dugun ur gehiena 160 Natura zareko eremuetatik dator. Zareak klima aldaketaren erronkei aurre egiten laguntzen digu, karbonoan aberatsak diren habitaten erreserba baita. Ure mariari eta kalitateari eusteko duten balioaz gain, eremu hauek bestelako onurak dakarzkigute. Polinizatzaileen babesleku dira, paisaiaren gordeleku eta naturarekin uztargarriak diren aisialdirako eta turismorako lekuak dira. Eman ditzagun datu batzuk natura zarearen etekinak irudika ditzagun Europa mailan. Natura zare Europar Batasun osoan ongi kudeatzeko 5.800.000.000 euro inbertitu behar dira urtero. Etekina ordea 300.000.000.000koa da. Natura 2000 zarea ongi kudeatzea, habitatak eta animalia zein landare espezia kontzerbatzea eta berreskuratzea gure negoziorik biribilena da, errentagarriena.